Kantatzen hastera goaz, Azpeitiko historia, batzuak gezurrak dira, besteak berriz egia, Azpeitiko historia. Uranga ez da zartzen, behintzat ez zaio igertzen, sekretua egongo da, korralen edo orkatzen. Trepazikin bat da bera, jarri ezkero begira, ministro taldetik bota, ta presidente jarri da, jarri ezkero begira. Liza sotar bainategu, Azpeitiko tenorea, baina honek ere nahiago duten edorea. Aitaren erdira ere, ez da iristen mutila, aitak bizarra baitauka, eta semiak perila, ez da iristen mutila. Hirugarren kartutxua, omen Azpeitiko leire, lehen oso ona zinala, maiz esan didaten eire. Laketu bolarretubo, asko da biltza esaten, baina kontuz ostolaza, beti ez da hola izaten, asko da biltza esaten. Txintxarriak hotxa, hartola entzutiak maitia ematen dit lotxa. Txintxarriak hotxa. Irazusta barkatarrek zergatik dute hain apellido motxa. Zer pasada, que misterio horrak handian geratzeko. Zer pasada, Azpeitiarrek egin ote zuten hobeto. Zer pasada, hola barkatuta ez adipikatu. La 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 la. Zueko gaur bertan utzi txapelketan, Azpeitiko frontoiak ditu laupaetan, ta guri oparitu harako tarjeta, bere herrian inorrez baita profeta. Biziatxa bizi, eskua laguna, Karidadeko benta finalen eguna. Aizta lehia ontara, iritsi bitalde, inor ote dago hiru horien arte. Hemen denek dakite, edo nori galde, ez erronik ez dala errioz bestalde. Biziatxa bizi, eskua laguna, Karidadeko benta finalen eguna. Aizta hori den noiz hasiko zaigu, sarreran ation bat